soineko handiegia gorpuz txiki batentzat. Bueno, egun honetan ondo etorriak, nik eskertu nahi zaituztet entzuleok, partaide saretenok jardunaldiotan, zeuen asteroko, eguneroko ordu lan orduai kenduta, jardunaldiotan borondatez eta gogoz parte hartzeko saiatu zareten guztioi. Eskertzekoa da. Nik badakit gaur egungo gizartearen preminetan eta eskakizunetan dialektologia naiz eta polita izan ez dala hilo edo biziko kontua zuetariko gehienontzat, hori badakit. Horregatik, oraindik ere euskal mundu honetan, euskaldungo honetan borondatea eta gogoa badela ikusten dela uste dut zuen parte hartze honen bidez borondatez egindako horren bitartez. Nik saiatuko naiz gauza batzuk esaten, idatziz behar bada beste batzuk ipiniko ditut, idatziz ditudanak pixka bat laburtu edo gogoeta modura aipatuko ditut puntu batzuk, ezta? Atzera aurrerako soa aipatu dut, hain zuzen ere, atzerakoa ere aipatu gogotan izan nahi dudalako, zen nire ondoren mintzatuko da Charles Bidegain, arduraduna, eta orduan berak ere etorkizunaz zerbait esango du, ezta? Atlasaren lana, oraingo egitasmoa, egina dago, esateko moduan. 10 liburuki dira biharkoarekin aurkeztuko, plazaratuko direnak, baina edukia ja aspalditxotik egina dago, betea dago. Hor, ja bildutakotik ez da ezer galduko. Ondo antolatua, ondo sailkatua, eta ia osoan falta diren liburuku bietako edukiak kenduta, eta ez da hainbeste, ja edonork konsultatzeko moduan dago, geure sakeletako tresnatxoekin ere. Hori horretarako Euskaltzaindiak ahalegin handi bat egin du, eta nik uste dut ez dela lantaldearen meritua, baizik eta zerarena, ez da, erakundearena, berarena. Filosofia baten barruan dagoen edukia, batez ere bizia dana, edo gure tradiziokoa dana berdin, gizartearen eskura izateko borondate eta apostu bat eginda, eta obligazio bat dauka Euskaltzaindiak, hain zuzen ere, herri erakundeek horretarako lagundu dutelako eta laguntzen dutelako. Esango dut, Euskaltzaindia sortu zenetik izan duela dialektologia lanaren ikerketa eta deskripzioa egiteko, plan handi bat egiteko asmoa. Zergatik, batetik, aurreko mende 3 laurdenean egindako bideak berez zekarrelako horretara. Euskara etzen garaiaretan beste edozein hizkuntza. Euskararen egoera etzen Europako hizkuntza nagusien ofizialtasunaren bera. Premiak ez ziren estatu hizkuntza ofizialen berberak. Eta dialektologia atlas bat egitearen helburu nagusia ere, ez zetorren guztiz bat nire ustez behintzat, hizkuntza nagusien lanarekin ez preminekin. Estatu handi biren lurretan eta mendikate luze baten egalbiren artean partiturik, zegoen hizkuntza baten errealitate xumea zen, txikia eta ahula. Hil zorian eta ezin bizirik zegoen hizkuntza batena, baina hala ere bizirik. Euskal hizkuntzak ez zuen
19. mendearen erditik onuntz inolako ofizialtasunik, ez erdi legezkotasunik. Eliza zuen ia aterbe bakarra, baina beti ere politika goraberen mende eta morroi. Eliz idatziek, kristau doktrinak batez ere, erabili duten eredua, gramatika eta lexikoa berariaz, baina fonetika ere egin batean, lekuan lekuko hizkeran eta administrazio lurralde jakin bateko hizkera, kakotxartean, aman komun antzekoan oinarriturik egon dira. Gaur egun dialekto deitzen ditugunetan funtsean. Luciano Bonapartek paradisu antzeko bat aurkitu zuen Europaren bihotzean, urrunetara joan barik, eta lurralde txiki batean, eta aukera sekulakoa izan zuen, mende erdi lehenago alemaniar erromantikoek, Wilhelm von Humboldt, aintzindari zala, estalgetu zuen paradisu bera. Dialektologia ikerkuntzak euskararen kasuan bazuen egoera horrekin zerikusirik. Hizkuntzak bizi zuen ahultasun egoera horrekin. Wilhelm von Humboldt, Prusiarrak, 19. mende hasieratan iragarri zuen, gero Segrario Alemani entzunion lehengoan Arturo Kampionek ere epai bera sartu zuela, baina aspaldi izan zuen belaunaldi bateko kontua izango zela euskararena. Behar bada belaunaldi horrekin joango zela, aldenduko zela betiko. Baina, mende hiru laurden beranduago, Bonapartek egin zuen ahalegin bat euskararen dialektoak, azpidialektoak, aldeaerak ezagutu, bereiztu eta identifikatzeko. Eta horretarako zer hautatu zuen? Hautatu zuen, da ez gaitu bat ere harritu behar, evangelio txatalak eta doktrina testoak. Hau da, Trentoko kontzilio ondoan egin ziren, finkatu ziren doktrinen testoak. Eta laguntzaileak ere halakoak hartu zituen. Hemen atzean dagoen, uste dut, zein da San Nikolas Eliza. Hor ezagutu zuen Jose Antonio Uriarte, Arrigorriagako semea, Frantziskotarra, eta ikusi zuen zer lokuzio oratorio ederra zuen, eta laguntzailea hautatu zuen. Eta horrela, Euskal Herriko hizkerak bizi ziren leku guztietan, batzuk elizgizonak, beste batzuk euskaltzale bestetarikoak, edo herrietako jende xehera ere kasuen batzuetan, eta horrezaz baliatu zen bere bilketa egiteko. Hurrengo, 20. mende berria zita laster Resurrección Marea de Azkue. Hiztegi alorrean zentratu zuen bere ahalegin dialektala. Hiztegiaren, lexikografian. Bonapartek aditza erabili zuen, aditza izan da euskal hizkuntzaren deskripzioetan hasieratik izango neukeia gorputz nagusia, aditza eta deklinabide. Azken baten latinetik eta zetorren tradizio baten arabera. Euskararen morfologiaz geroago arduratuko zen batez ere Azkue, baina hiztegiari eman zion lehentasuna. Eta Bonapartek finkaturiko azpiegitura gabe, ark zehazturiko hizkera dialekto banaketa gabe, etzen agian eta berak aitortzen du murgilduko euskal hizkuntzaren deskripzio lexikografiko zehaz bat egiten. Behar bada bere aitaren antzera, poesian babestuko zen. Poesia, esan dezagun, halako erromantiko moduko horretan. Eta lexikoaren deskripzioan, Azkueren ustean, arteragoko hiztegiak, esan dezagun, Larramendi Eizkibel eta ez ziren fidagarriak. Ziren gehiago beste espiritu aldekotasun hizkuntzaren bat egin nahirik eginak, baina ez ziren deskriptiboak eta zehatzak Azkueren ustez. Eta bestetik, arteka marteka handik zebiltzan glosario nomenklaturak, Mogel, Salaberri, Arakistain, mugatu egiak ziren. Eta Azkuek jo zuen, idatzizko tradizioko testuetatik ere, eskuratu ahal izan zituenak ez gaur ezagutzen ditugun guztien askoz gutxiago,
horiek ere dialektoen eta dialektoen arabera markatu zituen horietatik hartutako hitzak, tradizioko gorputza. Baina askoren aleginik handiena dudabarik ahozko iturriak izan ziren, ahozko iturriak. Artean, beste inork egingabeko ahaleginaz eta lehiaz ustiatzea. Horretarako, Bonapartek bezala, elizgizonak, apaiz lagunak asko izan zituen lagun, baina baita zaharretxeetako aitonamonak, eskualde diferentetako euskaltzale eta idazleen kolaborazioa, eta inguru hurbileko zenide lagun eta laguntzaileak, informazio iturri garrantziz. Askoren hiztegia, ezer izatekotan, dialektala da, orduko irizpideekin. Eta gaur egun dialektologian darabiltzagun parametroekin neurtzeko ez bada ere, hildo horretakoa da. Ez da ahaztu behar, askoren eta Andres Urrutiek aipatu duen geroago Euskaltzaindia sortzeaz batera bideratu zen erizkizunde hirukoitza, triple kuestionario delako hori, ez zuela egin Euskaltzaindiak berak ere lehen dialektologia leginak ez zituen egin, bakarrik jakitunen gogoa eta premiei erantzuteko, baizik eta hizkuntzaren hil edo biziko erronkari laguntzeko, helburu pragmatikoa izan zen. Literaturarako baliagarri izango zen hiztegi korpus bat bildu nahi zuen. Larramendik lortu ezin zuena iritsi nahi zuen, bere hiztegia idazleentzako tresna baliagarri gertazedin. Eta alaixe gertatu zen, Pirineos hegoaldean behintzat. Ez ditut bere jarraikitzaileak aipatuko. Erizkizunde hirukoitza, 1922-25 bitartean, ikusten da Euskaltzaindia sortuta gutxira sartu zela, ezta? Da hor, azken baten hizkuntzaren morfofonetika, fonetika eta gramatika atzizkiak eta horrelako persona izen ordain deklinabideolako gauza mugatuak aipatzen ziren. Baina harin egin zuen kuestionario hori eta harin bideratu zuen. Gero, tamalez, gerra dela eta ez dela hor geratu zen bideratu gabe. Bueno, hirugarren urratsa da atlasarena, ez da, orain ezagutzen dugun atlasarena. Baina, horren aurretik izan ziren beste alegin batzuk ere, azken baten honetara ekarri gaituztenak. Aipatuko dut, gerraurrean bertan, Hugo Schuhartek egin zuela Sarako hizkuntzaren deskripzio bat, Zurketnis des Baskischen von Plazara. Eta 25ean, William Rollo Holandarrak, The Basque Dialect of Markina, eta gero, batez ere lexiko gintzan etorri dira barruko aleginak, kanpotik barrurantz izan da dinamika. Eta etorri ziren nik bi aipatuko ditut importanteak, lekuko hizkeren deskripzioetan, batez ere lexikoan, eta da Toribio Etxebarriaren el euskera dialectal de Eibar, eta Candido Izagirreren el vocabulario de Aranzaz Oñate y zonas colindantes. Eta bada beste bat kanpostarra, urrunekoa, Nils Holmer dalakoa, Apuntes Bizkainos, materialak argitaratu zituena. Horrek danak 60 urtera arteko zeretan. Azken baten, atlasaren aurreko aleginak dira, baina hor bada beste figura importante bat, azken baten atlasaren sorreran izango dana eta bultzatu zuena, eta da Luis Michelena, Koldo Michelena. Bueno, atlasgintzaren kontuan izan da, Euskaltzaindiaz aparte, beste alegintxo bat ere, eta aipatu nahi dut, ezta? Da izan da, 83an Euskal Herriko atlas etnolinguistikoa, Aranzadi elkartearen bidez, liburuki bitan dakidala argitaratu zena. Baina, erreferentziazko lana dudagabe da gure atlasaren korpusa. Kontua da, eta honen ustiakuntza, nolabait zelan bideratu. Dakizuenez, 1000 bidera aipatu ditugu, 3.000 galdera, 800.000 bat hitz erantzun, 4.000
orduko inguruko grabazioak baditugula, eta azken baten nik ikusten duana horren oinarri hori referentzia dela, eta horren referentzia gabe ezin daitezke albo ikerkuntza asko egin. Zuk nahi baduzu, edo Herrigoitiko, edo Gipuzkoa, edo Iparraldeko, edo zein lekutako monografia dialektal bat egin, ezinbestean jo behar duzu, gaur ja konsultagarri duzun gure atlasaren iturrietara, korpuse ja sarean dauden horietara. Bueno, zertan aitzinatu daiteke, honetan behar bada Charles Bidegainek, ez dakit denbora zelan nabilen, zertan aitzinatuko daitekeen oraingo honetatik zerak. Nik apuntatuko ditut puntu batzu. Batetik uste dut, atlasak 300 puntu edo kontzepturen inguruko inkesta berez handia izanik, hor badituela alderdi batzuk etorkizunean osatu ditzakeenak. Lehen landutako eremu semantiko batzuetan. Zergatik, lehen genituen baliabideak ziren artesanalagoak. Sareak irekitzen ditu beste bide batzuk, inkestak modu mugatuagoan, ez 155 lekutan, 155 informanterekin, baizik eta eremu mugatuetan eta era bideratuagoan egin ahal izateko. Eta lehen bildu ez diren zenbait arlotan edo eremu semantiko jakin batzuetan askoz ere terminologia, askoz ere materiale gehiago biltzeko. Giza bizitzaren zikloarenean, adibidez, izan dira etnografia aldeko beste monografia importante batzuk, orduan horrek bide gehiago irekitzen du. Lan bizitza zikloko alderdi batzuk, haurtzaro eriotze eskontza, nahiko ondo hornituak daude, beste alderdi batzuk ez behar bada gizarte bizitzari buruzkoak, eta hor uste dut badagoela nondik nora lan egin. Langintzen mundua, langintza asko, baina langintzak atlasean kontemplatu dira, da ondo finkatuta hain zuzen ere Euskal garai hor 80. urteetako gizarte errealitate tradizionala intzatarturik, baina pentsaturik lurralde osorako zela, horretatik eginda inkesta orokor bat, baina badira hor ere lanbide batzuk, ezer esango dut, nahi baduzue teilaginenak edo alfareruenak edo lur horrelakoak eta hainbat, eremu askoz bere mugatuagoak direnak, hau da, lan egile gutxiagorenak direnak, eta horietan atlasa aberastu daiteke, asko eta asko. Lehengo arloei oratuta, ez naiz luzatuko horretan. Badira, lexikoan bertan, urrunago jo gabe, eremu batzuk gehiago sartu daitezkeenak. Eta nik ikusten dudan beste alderdi bat da apuntatu baino ez dut egingo, baina ondo dakizue, atlasak, oraingo atlasak, lexikoa duela zutabe nagusia, eta gero gramatika duela albo osagarri bat, eta gramatikaren alderdian morfologia gehiago, sintaxia apur bat eta fonetika beste apur bat. Nik uste Euskaltzaindiak urrengo hildoak bultzatu behar lituzkeela bere premien arabera apur bat. Hau da, Euskaltzaindiak zertan bere aholkuak, arauak emateko orduan zertan ditu premiak, zertan behar du oinarri sendoagoa. Nik uste alde horretan gramatika aldetik baduela alderdi bat oraindik betekizun. Alegin handi bat dago egina, baina idazleetan idatzizko tradizioan oinarritua. Lehen urratsak eta gainerako materialak eta badit ondo ezagutzen dituzue. Baina ahozkotasuna
dago oraindik ez behar bezala eta modu sistematikoz deskribatua. Hor nik uste dut, ez ditut zerrendatuko gaiak, baina baduela gramatika deskriptiboaren aldetik, baina ahozkotasunean oinarriturik zer bildu eta azken baten onomastikan edo literaturan eta beste alderdi batzuetan eta korpus idatzietan egindan bezala baduela Euskaltzaindiak hortik ekarri berri baten premia eta hori zertu beharko luke. Eta amaitzeko, aipatuko dut, eta hau Xarles bidegaini askotan entzun diot, atlasean bere barruan izkutaturik bada altxor bat, altxor importante bat, etnotestoak ipuin, pasadizu, errefrau, legenda, etnografia edo herri jakintza deituko genuen eremu zabal horretako materiale asko dago, oraindik 4.000 orduen horretan dagoena, sailkaturik dago, baina nolabait loratu, gizarteratu beharko genuke, oraingo atlasaren, esan dezagun, lexikoaren horretatik, lexiko hitzen soiltasun horretatik, esaldiaren, hau da, ezur mamitzera lagunduko duen material hori, baina dagoena, hor dagoena, hori modu sistematikoz elaboratuagoz gizarteratzen. Nik hortuk ikusten ditute gure atzera aurrerako soak. Eskerrik asko.